etorri ikasturte berri honetara. Aurten ere pandemiak eta osasun egoerak baldintzatuta. Baina ez dugu nahi gure bizitza osoaren ardatz bihurtzea. Pasaren ikasturtearen balantzea eginez, badakigu aurten bereziki, badaudela alderdi batzuk asko ondo zaindu behar ditugula. Batez ere, ikasleen alderdi emozionala eta harremanak. Emozio guztiak dira aprendizai guztien hasiera oinarria eta aldi berean besteekiko harremanetan hasi eta ahaldundu egiten gara. Beraz, horiek izango dira ardatzak aurten guretzako, gure proiektu osorako. Ikasleek inoiz baino, beti baina, inoiz baino gehiago behar dute euren emozioak, sentimenduak, ideiak, baina aldi berean beren frustrazioak eta beldurrak adierazteko aukerak behar dituzte. Eta horbe gure lana dago. Aurten alde horri garrantzi handia eta aukera asko eman behar dizkiegu. Hildo honetan, eskuartean ditugun proiektu batzuk berreskuratu eta indartuko ditugu. Ikasketa kooperatiboa, proiektuaren bidezko lanak, kirola oso garrantzitsua da, eskolaz kanpoko ekintzak, barnekotasun saioak. Honen inguruan egingo dugu aurtengo hezkuntza proiektu berezia. Baina badakizue, askotan esaten dizuegu, baina badakizue familiak ere proiektu honen parte zaretela eta zuek barik ezin dugula hau aurrera eraman. Beraz, aprobetxatu nahi dut berriz ere eskerrak emateko, eskerrak benetan, gurekin kontatzen jarraitzen duzuelako. Eta, hezkuntza komunitate osoaren partez, oso kurtso lasaia eta emozioz beterikoa opa dizuegu. Besarka da handia benetan.